Greba mugagabeak aurrera jarraitzen du Huerta de Peralta enpresan, eta dagoeneko 13 egun bete ditu. Langileek manifestazio egin dute gaur Iruñeko kaleetan, eta jende askoren elkartasuna jaso dute. Azkoiengo enpresako zuzendaritzak ezezko borobila eman dio batzordearen proposamenari, eta arazoak bere horretan jarraitzen du. Huerta de Peraltan sasi esklabutza egoerak bizi izan direla gogorarazi du lab sindikatuak, eta langile klase guztiari dagokion gatazka bat dela erantzi du. Egun honetan mila ezker denoi, bera ezker zuen loguntza, eta babizagatik borrokago gur honetan alkartasunak endarra imiten digu. Borroka politunek, kaleratutako lau langile berriro har ditzatela eskatzen ari dira grebalariak, lan baldintzak hobetzeko akordio batekin batera. Lan duina, bizi duina zioen kartelen atzetik egin dute martxa. Lanuztearen 13. greba egunean, Foruzaingoak zauritutako langile baten argazkiak ere erakutsi dituzte. Euskeraz, gaztelaniaz eta arabieraz idatzitako pankartak eraman dituzte aurretik. Garbi utzita, langileak onartu arte ez dela konponbiderik izango.